Hauek dira Jaurlaritzaren 2014ko Euskadi Literatur Sarietako lehen 3 irabazleak. Bernardo Atxaga euskarazkoaren jabe eginda Nevadako egunak liburuarekin. Ipar Amerikako estatuan igarotako egonaldi baten kronikatik abiatuta, kontaketa autobiografikoa eginez bukatzen duen lana da. Egin dut halako soka bat testu desberdinekin, eta nahi helburu bakarra izan da josi eta aurreko arilaren muitura hartu eta arikin beste zerbait josi eta izan da joskera bat. Idoia Estornez historiagileak jaso du gaztelaniazko literatura saria Como nos pudo pasar esto lanarekin. Bertan, belaunaldi baten kronika idazten du. Yo había asumido la novela de que... Berak uste zuen gerra zibilaren ondoriorik txarrenak Euskal Herriak jasan zituela, eta egun jende asko uste horretan dagoela dio. Baina ahaztu egiten ditugu Extremadura, Toledo, Galizia, Oviedo, Errioxa, Barcelona. Se olviden de La Rioja, se olvidan de las masacres en Barcelona. Euskarazko literatura itzulpenaren saria Inigo Rokerentzat izan da Antonio Lobo Antunez idazle Portugaldarraren Gauzen ordena naturala itzulpenagatik. Nik ez dut hainbeste denbora eman inoiz liburu bat itzultzen eta egia esateko uste dut saria hortik datorrela. 3 agertu dute euren eskerrona eta poza sariengatik. Falta direnak datorren astean jakingo dira.